Sarek egungo kartzela politikak presoen semealarengan duen eragin larriaz ohartarazi nahi dizue. Gainera, urruntzeak eta zigor neurrigabeek aurren osasunean duten ondorioen inguruan txostena ari gara osatzen. Datu bilketa bat egin ondoren, kolektibo hau, Euskal Presoen semealarena, 113 haur eta nerabek osatzen dutela jakin dugu. 113 horietatik, 102 ama edo aita dute kartzelan. 9 haur eta nerabek, aita eta ama, biak dituzte espetxean. Eta bi haur, amarekin batera bizi dira kartzelan. Dagoeneko ume hauei motxiladun umeak deitzen direnik bada, motxiladun umea batetik etengabe bidaiatzen ari diren pertsonak Sonian beti motxila daramatelako, baina motxiladun umeak ere utxun eta gabezi horrek sortzen dien zama afektiboa batik. Urtetik urtera handitzen dijoan zama afektibo horrengatik. Hain zuzen ere, orain momentu honetan Sare, dosier bat, txosten bat ari da osatzen, hainbat psikologo gidatuta, eta ume hauen testigantza zuzenarekin, eta beraietaz arduratzen diren tutore, amona, izeba, eta amen testigantza zuzenekin. Ume hauek ez dute komunikabideen aurrean hitz egiten, ume hauek ez dute inongo parlamentutan hitz egiten, eta beraz Sare, ume hauen ahotsa izan nahi du gizartean. Ume hauen kolektiboa ikusgarri egin nahi du gizartean. Ume hauen izena dutela, aurpegia dutela, eta bizipena dituztela ikustarazi nahi du gizartean.